lasai geunden Next Generationeko laguntza hauek berten debela, horretik gukenun beste laguntza batzu, eraginkortasun energetikuna, irisgarritasuna, eta konponkentantzako laguntzak, eta geunden laguntza hauen zai, eta erten di, kainan bukaena, eta marrien erten zeben, kontsumo energetikoa jaiste helburua, hortako eta CO2 emisioak murrizteko, herritarrai eta hurbiltzeko eta elkargokideei herritarrak etortzaile laguntzan galdezka, baina askotan izatea ez dakile belako nondiken hasi. Elkargokideei informazio zehatzago ematiz laguntza dauden eta laguntza desberdinei buruz. Bulegoa irikite jarraitzeu, abuztuen irikite dago, eta kontsultak iteko bai e-mailez, bai WhatsAppez, eta bai zita hartzeko berdin, bai telefonoze bai.